euskaltel.eusen. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Gaur goizean emanda ezagutzera zarautzen, zein izango den hemendik aurrera Hamaika telebistako buru. Ainhoa Jauregi da medio honen zuzendari nagusi berria, eta Iñaki Uria orain arte komunikabide honetako zuzendari izan denaren lekukoa hartuko du. Eguerdion, Uxue Barkos Geroabaiko senatariak Mikel Zabaltzaren erailketa argitzeko hainbat dokumenturen desklasifikazioa gauzatzearen eskaera luzatu zion beste behin ere Espainiako gobernuari atzo Madrilgo kamera altuan. El derecho a saber la verdad de la ciudadanía y el no tener por qué esconder nada. Y efectivamente creo que estamos ante un caso similar, en este concretamente, el de Mikel Zabalza. El derecho a saber de la ciudadanía navarra y por supuesto de la familia de Mikel Zabalza. El derecho a reparar la memoria de una persona, el buen nombre de una persona que nunca fue, pero sobre todo el derecho a conocer exactamente qué ocurrió y dónde se falló. Espainiako Kongresuak frankismoak goraipatzen duten elkarteak desegitea ahalbidetuko lukeen legea tramitatzea onartu du. Memoria demokratikoaren bidean doan proposamen honek alderdi guztien onespena jaso du, Alderdi Popularraren barne, Vox talde ultraeskuindarrarena izan ezik. Votos a favor 314, votos en contra 33. Eguerdion guztioi. Ordubiak eta 2 diren honetan emango diogu hasiera gaurko albistegiari. Mikel Zabaltzaren erailketa argitzaren bidean, hainbat dokumentu desklasifikatzeko eskatu zion atzo Madrilgo senatuan Uxue Barkos Geroabaiko senatariak Espainiako gobernuari. Barkosek egia jakiteko eskubidea duela azpimarratu zuen. Felix Bolaños Justizia eta Presidentetza ministroa dokumentu horiek publiko bilakatzearen aldeko agertu da, baldin eta ekintza horrek Espainiar estatuko segurtasuna mehatxatuko ez balu. Uxue Barkos Geroabaiko senatariak Felix Bolaños Presidentetza Justizia eta Gortekiko Harremanetarako ministroari eskatu dio, gobernuak sekretu ofizialen legea erreformatzen duen bitartean, Mikel Zabaltzaren kasuaren inguruko dokumentuak desklasifikatzeko. Espainiako gobernuak dokumentu sekretuak desklasifikatzeko eskumena du ministroen kontseiluaren akordio bidez. Naiz eta Euskal Herriko estatu terrorismoari dagokionez, behin bakarrik eta partzialki egin zuen. 80ko hamarkadan CSISeko paperak deiturikoekin. Defentsa Ministerioak Inteligentzia Zentro Nazionalaren dokumentazioa desklasifikatzeko asmoa duela jakin ostean, Barkosek galdetu duea onartuko lukeen Mikel Zabaltzaren kasuko dokumentuak desklasifikatzea. El derecho a saber la verdad de la ciudadanía y el no tener por qué esconder nada. Y efectivamente creo que estamos ante un caso similar, en este concretamente, el de Mikel Zabalza. El derecho a saber de la ciudadanía navarra y por supuesto de la familia de Mikel Zabalza. El derecho a reparar la memoria de una persona, el buen nombre de una persona que nunca fue, pero sobre todo el derecho a conocer exactamente qué ocurrió y dónde se falló. Bolañosek esan duenez, gobernu honen konpromisoa izanen du beti ere segurtasun nazionala defendatuz. Barkosek 1978ko sekretu ofizial legea erreformatzeko beharra azpimarratu du. Que queremos ver con los mismos ojos a todas las víctimas. En este caso, aquellas a las que se le niega algo muy básico. Verdad, justicia y reparación, y más cuando las vemos amparadas en una ley franquista. Bolaños bat etorri da senatariarekin esatean sekretu ofizialen legea zaharkituta dagoela eta adierazi du ez datorrela bat haien inguruko herrialdetako legezko estandar honenekin. Itxaso Atutxak Bizkai buru batzarreko lehendakari izateari utziko dio. EAJaren Bizkaiko organu goreneko buruzagitzara berriz ez dela aurkeztuko jakinarazi du jeltzaleak gaur goizean Onda Baskan egin dioten elkarrizketan. Y el día 23 de noviembre yo daré por finalizada o por completada
me gusta más la palabra quizás, mi etapa al frente del Bizkaia Buru Batzar y de mis actividades públicas políticas. Euskadi eta Euskaldunak dira, ardatz eta helburu. Ez daukagu beste ardurarik. Euskal gizartearen ongizatea Europan ere defendatzea. Bingen Zupiria Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailburuak, Europar Batasuneko gainerako herrialdeetan betetako zigorrak Espainiar estatuko sententzietan kontuan izatearen aldeko agertu da gaur, Euskadi Irratian egin dioten elkarrizketan. Zupiriak, egungo eztabaida etxituta jarraitzen ari dela adierazi du eta salbuespen neurriak ezabatzearen beharra aldarrikatu du. Madrilgo Kongresuak proposamena onartu ostean, Senatuan blokeatzen saiatzen ari da Alderdi Popularra. Etxituta jarraitzen ari naizela eztabaida hau. Ez dut oso ondo ulertzen. Uste dut politikan gaudenok eta erakundeetan gaudenok gure erantzukizuna onartu behar dugula. Gaur ez dugu giro hori bizi eta gizarte honetan persona askok, baino baita ere, orain dela duela 12 urtetik Eusko Jaurlaritzak eta bai Jaurlaritza osatu duten alderdiek, defendatu dute eta proposatu dute salbuespenezko neurri horiek kentzea. Hemen auzitan dagoen gai honetan, lege honen inguruan, eztabaida hori da. Salbuespenezko neurri bada. Eta logikoena da, batetik Europar legediak horrela eskatzen duelako, eta honetarako ere Europar garelako, Europar balima gara, baina zorregatik bakarrik baita ere salbuespenezko neurri horiek kendu nahi ditugulako, bat egin beharko genuke. Terrorismoaren biktimei buruzko Nazio Batuen nazioarteko konferentzia martxan da atzo eta gaur bitarte Gasteizen. Bertan, Euskal Herriko eta Espainiako agintariek ez ezik, talde ezberdinen biktimek euren esperientziei buruz hitz egiteko tokia topatu dute. Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzako lehendakariak eskerrak eman nahi izan zien atzo biktimei eta haien familiei bakeari egin dioten ekarpenagatik Pradalesen esanetan. Amaika telebistan zuzendari berria daukagu. Ainhoa Jauregi izango da hemendik aurrera medio honen buru, Iñaki Uria ordezkatuko duelarik. Gaur eginda izendapen honen aurkezpena zarautzen eta bertan izan da Udane Arbeo. Aizeufada handiei aurre egin eta betiko balioei eutsi Amaika telebistak norabidea aldatuko du, garai berriekin batera egokituko den edabidea gidatzeko zuzendaritza berria martxan da. Orain arte Iñaki Uria izan da zuzendari nagusia, baina aurrerantzean Ainhoa Jauregik gidatuko du. Hemendik aurrera orain arte egin bezala besteak beste euskararen erabilera eta kontsumoa sustatzen jarraituko dugu. Erantzunkizun eta ilusio handiakin hartzen dugu erronka hau egia esan. Eta erronka nagusia izango da, beti bezala Amaikaren balioak mantendu nahi ditugu, alegia euskararen normalizazioan eragin, gure kultura eta identitatea babestu, eta horretarako belaunaldi berriekin konektatzea tokatzen zaigu, behaiek dialako etorkizuna. Baina, hau dena betiko komunitatea osatzen duten belaunaldi guztiak aintzat hartuta, eta hori, erronkada batipat aurrera egitea, badakigu kontsumo ohiturak eta eskaintza izugarri handia daukagula, eta erronka ez dela erresa izango, baina, ingo dugu. Opa diot, aleget etorkizunik onena. Bai Amaika telebista bezala, bai ikusentzunezko bezala, sareetan eta gaztentzat eta gauzak egiten. Eta baita ere, enpresa bezala dauzkan sozioekin Euskal Komunikazio Esparrua osatzeko beharko lukeen elkarlana egiten eta eragiten. Mezu misoginoak gazterian eragina izaten ari dira eta indarkeria matxista ukatzen duten diskurtsoak aurrera egiten ari dira. Halaxe mintzatu zen atzo Miren Elgarresta emakundeko zuzendaria. Erakundeak datozen 4 urteetan izango duen ildo estrategikoak azaldu zituen Eusko Legebiltzarrean. Datozen urteetan gazteengan zentratuko da emakunde, azaldu dutenez bereziki gizon gazteengan. Izan ere, hauteman dute mezu misoginoak, berdintasunaren aurkakoak eta indarkeria matxistaren negazionistak barneratzen ari direla. Miren Elgarresta emakundeko zuzendariak agerraldi egin du gaur erakundeak berdintasunaren alorrean egin behar duen lanaren berri emateko. Ohartarazi du sare sozialetan gizonak berdintasunaren biktima gisa aurkezten dituzten mezuak nagusitzen ari direla eta eragin zuzena dutela gazteengan.
Horretarako Gela Morea ekimena saritu da, gazteengan eta nerabeengan zentratutako sentsibilizazio programa ibiltaria. Halaber, Tratu On programa ere hitz egin du, familiei eta irakaslei zuzendutakoa. 2003tik 54 emakume hil dituzte Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan haien bikote edo bikote horiek, eta 2023an 6.572 salaketa jarri zituzten indarkeria matxistaz dela eta Elgarrestak gogora ekarri duenez. Halaber, azaldu du legaldi honetan jarriko dutela martxan indarkeria matxistaren biktima diren emakumeen espedienteen kudeaketa integrala proiektuaren 3. fasea. Horren baitan, ekimatariak aukera emango du biktima bakoitzarekin espediente bakarra sortzeko. Era berean, azaldu du emakundek etxeko eta zaintza lanak era berdinzaleago batean banatzearen alde egingo duela lan. Egun, emakumeek denbora gehiago ematen baitute horrelako zereginetan gizonek baino. Osasun mentalaren azterlana kaleratu du UNICEFek. Ikerketaren arabera, 10 nerabetik 4 buruko osasun arazo bat izan dute edo izan dutela uste dute azken urtean. Baztango herritarrak luze dabiltza bertako osasun publikoaren egoera salatzen. Lehen arretan beharaina mediku ez daudela argudiatu dute eta zerbitzua etengabe okertuz doala. Elizondoko osasun etxean izan da Irune Rejano, egoera zaurgarri honen inguruko xehetasunak ezagutzeko asmoz. Hilabeteak igaro dira baztandarrak osasun zerbitzuarekin kezkatuak daudela. Osasun sistema publiko duina aldarrikatzeko mobilizazio dinamika batekin hasi ziren duela hilabete batzuk. Egoeraren berri emateko abuztuaren 27an bilera irekian antolatu zuten Elizondon Nafarroko osasun plataformarekin batera. Herritarrek egoera jakin zezaten. Elizondon ez ezik, Baztango udalerria osatzen duten herri guztietan eragina du mediku faltak, baita Urdazubin eta Zugarramurdin ere. Hala ere, osasun zerbitzuan dagoen hutsunea ez da oraingoa. Honen berri jakiteko Elizondoko osasun etxera gerturatu gara. Baztango osasun plataformako kidea den Elena Arretxearekin hitz egiteko eta plataformako kidea ez ezik Urdazubin erizaina den Izargi Zumarragarekin mintzatzeko. Elenak kontatu digunez, egoerak okerrera egin duen arren, 2020an COVID-ak hutsune handienak utzi zituen. Astapenak ez dakit nik uste dut aspaldekoak direla, beti patzen dugu erreferentzia gise pandemia garaia. Nik uste dut aitzinetik ere ja bazirela hainbat hutsune. Nik herritar gise bederen lehenbiziko zera nabaritu nuena izan zen medikuen joan etorria. Bai, igual medikuak baziren garai batean, baina behin etorri, mediku bat zagon, handik 3 hilabetetara edo, hainbat hilabetetara itzuli eta bertze bat zen, joan etorri hoi. Eta ondarruntara mediku falta, gero eta gutiago. Honen arira, baztandarrek plataforma sortzea erabaki zuten, haien eskaerekin aurrera egiteko. Plataformaren eskaerak lehenik eta behin ratioak edo kupoak kubritzea, hau da, Elizondoko osasunetxean 3 mediku tokatzen badira edo dagozkigu, 3 izatea. Ez bat, ez bi, 3, bai, hori lehenik eta behin. Eta gero plataformak, hainbat eskaera ere ditu, adibidez, lehen arreta hoi indartzea, bai, osasunetxetan ematen den lehenbiziko arreta hoi indartzea, guretako arras garrantzitsua da,
hemen detektatzen aldira hainbat arazo eta larriago joaten aldiren gauzak editatu. Irailaren 29an manifestazio jendetsua egin zuten Elizondon. Zeinetan 1500 pertsona baino gehiago elkartu ziren mediku falta salatzeko. Elizondoko osasun eremuak barne biltzen du Baztan eta Urdaztubi eta Zugarramurdi. Orden, Elizondoko osasun etxea da osasun zentro nagusie eta gainerakoak dire konsultorioak. Orden, badago konsultorio bat Urdaztubin, bertze bat Arizkunen, Iruritan eta Oronozen. Eta Elizondoko osasun etxea da, osasun etxea handiena, bertzetan mediku eta erizaina bakarrik daude, eta hemen familiako mediku ez gain, pediatra, badago fisioterapia arreta, badago gizarte langilea, hau da pixket osasun etxe kompletona. Oraintxe berian Elizondoko osasun etxean mediku titularrik gabe gaude, egia da mediku bat kontratatu zutela irailaren 16-17an, norbaitek plaza hartu bidena bar, mediku bat benbin egoteko. Sistema egonkor bat aldarrikatzen dute. Landa eremuko biztanleak lehen mailako biztanleak direla diote. Beti ere, bigarren maila batean uzten dituztela salatuz. Erraten dutena da, ez dagoela nahiko mediku Nafarroa osoan dauden plaza huts guzti horiek betetzeko, eta orden dauden medikuek aukeratzen dituztela Iruña inguruko zonaldeak, eta landa eremuetan bizi garenak gelditzen gara mediku gabe. Hoi da bereek erraten dutena eta ez dutela soluzio zehatzik planteatzen. Euskararen garrantzia azpimarratu dute ere, euskaraz hartatuak izateko eskubidea goraipatuz. Olako egoera berexietan, aigara medikuek eskatzen eta aigara pixket igual ebatzen zen algara hizkuntza eskubide horietaz utziz pixket bigarren mailan. Baina, euskaldunak gara, euskara solasten gara eta hortaz aldarrikatu nahi dugu ere mediku euskalduna izateko eskubidea. Justo gainera momentu honetan kontratatu duten mediku ez da euskaldune eta kontratatuko dute bertze bat edo idea hoi dago eta bera ere ez da euskaliztune. Orden, alde hortatik medikoa bai, baina ez dute euskaraz solasteko eskubidoi edo euskaraz hartatu izateko eskubidoi bermatuko. Nafarroako Osasun Departamentuak eskainitako alternatibak eskasak izan direla esan dute kideek. Behin-behineko medikoa eskaini dizkiete eta hori baztandarrentzat nahikoa ez dela argi utzi dute. Hortaz, mobilizazio dinamikarekin jarraituko dute, haien eskaera guztiak bete daitezen. Kaleetan haien haserrea eta kezka islatuko dute. Datorren asteazkenean, hilaren 9an, beste elkarretaratze bat eginen dute Elizondon eta dei egiten diete beste behin baztandar guztiei mobilizazioan parte hartu dezaten. Gaur goizean eman diote hasiera ofiziala Bilbon Euskal Autonomia Erkidegoko urte judizialari. Ekitaldian izan dira Iñaki Subijana, EAEko Auzitegi Nagusiko presidentea eta Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzako lehendakaria besteak beste. Kurtso honetako erronka nagusetako bat, epaiketetan euskararen presentzia nabarmen areagotzea. Madrilgo Kongresuak pausu berri bat eman du memoria demokratikoa ezartzearen bidean.
Oraingo honetan, frankismoak goraipatzen duten elkarteak desegitea ahalbidetuko duen legea tramitera onartu du. Proposamenak alderdi guztien baiezkoa jaso du, Vox ultraeskuindarrarena izan ezik. Votos emitidos 347, votos a favor 314, votos en contra 33, ninguna abstención. En consecuencia, se toma en consideración la proposición de ley. Es que hay que acabar con aquellos que buscan perpetuar un legado de odio y de represión. La memoria histórica debe ser un pilar de justicia y de reconciliación. Hay que acabar con esas asociaciones y fundaciones que enaltecen el totalitarismo. Ekialde hurbilean, Israelen erasoek bere horretan dihardute. Armada sionistak, Libano ez ezik, Siriako hiriburu den Damasko ere bombardatu du. Lurraldean tentsioa areagotzen doa eta Irango gobernuak gerra baten beldur ez dela ere adierazi du. Pelikula ugari ditu aztergai gaur gure kolaboratzaile Alain Rekondok. Tartean, pasaberri den Donostiako zinemaldian, Urrezko maskorra irabazi eta polemika sortu duen Tartes de Soledad. Kaixo, gaurko saioan pasaden zinemaldiaren errepaso txiki bat ingo dugu. Ja, 10 egun pasadia, baina alare beti da ondo aipatzea, hemen gertu daukagun zinefesta handi hori. Eta adibidez garai atea zen zinta eta polemika handiarekin bai nominauta bezala eta bai gero garaile bezala Tartes de Soledad Albert Serraren film berria. Dokumental modura, tauromakiaren inguruan egiten duen jarraipen bat, 3 urte zehar torero batek jarraipen bat eginez, ez? Eta tauromakiaren inguruan naiz eta kritika izan beharren erromantizazio puntu bat duen filma da, eta hori dela eta polemika handia egon da Donostian eta zine mundu honetan. Hala ere, Albert Serra zuzendaria beti zen da zuzendari bat garrantzi gehiago eman diona bere historietan artistiko parteari eta formari, fondoari baino, eta film honetan ere beak esaten du ez duela nahi publizitatu gaia, baizik eta baita tauromakiaren inguruan dagoen imagineria guztiari dion admirazio hori, ez? Ikusiko dugu estreinu zine komertzialetan noiz dan eta iritzi bat eukitzeko ikustea da aukera bena. Hortaz aparte, euskal zineak eukizuen garrantzia aipatzea ondo beti eta Irizar sariaren garailea izan zen Chaplin filma, berriro ere dokumental bat izan dena, Chaplin artistaren joa batez zuzendutakoa, eta bigarrengo postuan edo aipamen berezia eduki zuen erreplika berriro ere dokumentala izan zena, eta bertako historia bat hau bai, Madergin baten desagerpenaren ondorioz, desagertuta dagoen horren ikerketa bat egiten duena zuzendaria oso interesgarria. Eta baita ere aipatzereko, Baskulinari sariaren inguruan, Mugaritz restaurantearen
gaiaen zehar egiten den dokumentala garaile izan zena, ez? Mugariz sinpan ni postre dokumentala. Orduan dokumentala asko aurten eta beste enfoke desberdina eduki duen sari banaketa bat. Eta zinemaldia pasaden bezala, gu ere pasatzen utziko dugu eta horrengo gaia bezala Leidor aretoan edukiko dugun eskaintzari egingo diogu errepaso txiki bat askotan egiten dugun bezala. Horrengo 2 astetan bai daude proposamen interesgarriak eta nik uste merezi dutenak aipatzea. Adibidez bihar bertan, zineklubean Marrokiatik datorren Las Jaurias filma edukiko dugu, zinematografia bat ezagutzeko aukera, askotan ez dituguna jasotzen bertako filmak, bihar daukagu Tolosan aukera hori. Kasu honetan thriller baten historia kontatzen digu, narkotrafikoan inguruan pertsonai bat nola agintzen duen baiketa bat, gure protagonistari Jasamei, eta honek bizitzen ditun gora berak honen inguruan. Badirudi film oso interesgarria dela eta aukera edo proposamen politia biharko. Eta hortaz aparte, hurrengo 2 estreinualdiak oso garrantzitsuak direnak. Hurrengo asteburuan edukiko duguna aukera ikusteko Jokerren bigarrengo partea, Joken Folia Deus deitzeana, eta ja estrenatu dena zine komertzialetan aurreko asteburuan, baino larunbat honetan eta igande honetan Tolosan edukiko duguna eskuragarri. Nola ez, proposamen interesgarria, hau ere polemika handia eduki duena, ez gaiarengatik baizik eta zuzendaria Todd Phillipsek egin duen aldaketagatik lehenengo filmaren ondorioz, ez, lehenengo filma arrakasta handia izan zuen, zuzendariak ez du nahi gauza berdina zuzendu bi aldiz eta musikal bat egin du protagonista berdinekin eta dirudi honek kritika ez dula oso ondo jaso, baina beti iruditzen zaigu interesgarria giro bat edo aldaketa bat egitea eta ez egitea berdina bi aldiz. Beraz, hau konprobatzeko asteburu honetan aukera Tolosan. Eta hurrengo asteburuan berriro aste bateko atzerapenarekin bakarrik estreinua izango duen La Infiltrada filma. Kasu honetan gertu ikutzen daigune historioa, etan infiltratua izan zen lehenengo emakumearen historia kontatzen duen filma daukagu. Arantxa Etxeberria bilbotarrak zuzendutako film berria, eta seguru ere gai honetan izan da, erresa izan filma, baina anbizio handia duena. Kasu honetan Luis Tosar eta Carolina Juste antzezutako filma, eta esan dugun bezala, historia oso potentea kontatzen duna, eta seguro hitz egiteko asko emango diguna. Okerez bagaude, urriak 19, 20 eta 21, 3 emanaldi izango ditugu Tolosan, seguro espektatiba handia dagoela filma ikusteko, eta bertan beste 3. proposamen hau Tolosan bertan. Gure aldetik besterik ez. Gogoratu Hamaikaren webgunea eta sare sozialak eskuragai dituzuela informazioa zabaldu nahi izan ezkero. Ondo izan eta bihar arte. Zaila izango da erabakitzea nork aukeratzen duen zer ikusi. Aldatu Euskaltelera Netflix, Amazon Prime eta Max Barne hilean 45 € ordainduta. Kontratatu 17 berrogeian dendetan eta euskaltel.eusen.